Urte luzez, Ajurianeako jauregi honetan, kudeatzeko modu jakin bat egonda instalatuta. Kudeatzeko modu zaharkitu bat. Herritarrekin kontatu gabe, herritarron eta langileon mesedetara aritu beharrean, boteretzuen morroi izan dena, eta Madrilen sukurtzal gisa aritu dena, bestelako ambiziorik gabe. Zerbitzu publikoen privatizazioa, klientelismoa, entzufismoa, ustelkeria kasuak eta arropuzkeria izan dira Urkulluren agintaldiaren ezaugarriak. Auzolanean, gobernatzeko modu hori Ajurianeatik botako dugu. Uztailaren 12an jendea jeiki egingo da, aldaketa politiko eta sozialaren alde. Erokeria baita, boto berdina emanda, emaitza ezberdinak espero izatea. Ajurianeako alfombrak garbitu, leioak zabaldu eta Eh Bilduren haize freskoa sartzeko dena prest utzi dugu.